pasadan astean adierazi ziguten ikastetxea itzi egiten dela eta ba konponbide orokor bat nahi dugu. Momentu honetan bakarrik esan digute ikasleak edo ikasleek elkarrekin joateko aukera izango dutela eta gurekin ba momentuz dakigu ez zer gertatuko da. Eustekoa izan da orain arte zerbait galdetu dugunean edo egoera ez dezela oso oso ona da urte batzuetan entzun dugu eta esan digute jo ba ekonomikoki hartu gaude krisia dela eta baina inoiz ez dugu pentsatu hau onera izango zela eta hori pasadan ostiralean erantzuna ematea. Momentuz guk irakasleok eta hemengo langileok ez dakigu ezer, bai ikasleak eta haien gurasoak badakite edo behintzat horrela esan diete beste ikastetxera joango direla denak batera, baina momentu honetan arazoa eta mobilizazioa izango da langileok gure eskubideak defendatu nahi ditugulako eta birkolokazioa edo ikastetxean ikasleekin joatea nahi dugu. Ba, entzun berria Ibaigan itxiko zutela, ba, bueno, txika erasuntik nuen. Zagit, azkenean gu hemen ikusi dugu 16-18 urte, eta izan da, ba, ez dakit gure haurtzaroa, ba, ez dakit hemen egin dugu, eta ba, ikustea izten dutela, ba, ez dakit. Gogorrezengo dela umean txatu, bai, bueno, azkenean eskola berria topatu barko dituzte, eta batera edo ez batera, ba, bueno, guztiak sartuko dira eskola berri batean, baina nik uste dut zaiena izango dela langileentzako, azkenan haiek ba, langabezira doaz, eta hori ja egoera oso larria izango da, 40 langile daude hemen, eta ba, bueno, ba, lanik gabe geratzen dira. Pasaren ostiralean, ba, irakasleen bilera, ba, premiazko bilera bat egon zen, eta bilera hori egon eta gero, ba, asteburuan zehar, ja, pixka bat, ba, edatu zen berria, ez, ikastetxea itxiko zutela. Baina komunikazio ofiziala izan da aste artean honetan, ez. Orduan, ba, imaginatu oso berandu, oso txarto egina, ez, ba, kurtso justu amaitzen ari denean, eta oporrak aurrean daukagunean, ba, jakitea hori ez garela jarraituko urrengo kurtsoan hemen irailan, ez? Eta jakin gabe nora joango garen, ez? Ez da bakarrik hori egoera akademikoa, ze azken finean imaginatzen dugu ba, gure gizartean horretarako badago konponbiderik, ez? Eta instituzioak egingo dute ba, berriro kokatu danak edo leku ezberdinetan edo leku berdina berdin zait momentu honetan. Baina batez ere hori zer, horrek zer suposatzen du ba, baita egoera emozionalaren eri dagokionez eta harreman ba, neskamutien arteko harremanak, anai arreban artean, bueno, desastre bat izan da, bai, emozionalki. Lortu nahi duguna, ez, ba, danok leku berdinan egotea, taldeak mantentzea, osorik, ba, bere, ba, neskamutileak bere lagunekin eta bere taldekidekin jarraitzeko, irakasleak ere jarraitu gurekin, zazken finan oso harreman estua daukaten ikasleekin, eta baita, ba, adibidez, ba, B ereduko neskamutila pilo bat daude ikastetxe honetan, ba, hori ba, A ereduko eskola batera joatea, ba, izango litzateke, ba, D ereduko eskola batera joatea, izango litzateke oso gogorra momentu honetan beraien zatez, eta bestaldetik, ba, behar bereziak dauzkaten neskamutilak badaude ere, eta hori ba, zaindu behar da, bere laguntzailekin, bere ikasle bereztiekin eta guztiz. El apoyo y la solidaridad con los alumnos y trabajadores de Mediane.